bai, segun onden naizemos, itzien naiz, bai? Bueno, ja daki aztetarri gutxi bera pasadia ja zean, kirolak kalean egiten uste gaituztenok, bai? Eta horregatik gaur hementxe nago, bai? Gaurko bideoan, bai, etxetik kanpo egingo dugulako jarduna fizikoak, bai? Kontuan hartu behar dugu, zazpia zerbitzen gara, etxean zerbitzen gara, bai? Eta gure bizitzak zeharak, gure gorputzak, aldaketa batzuk ikusten bai? Hau hasi baino lehen, rutina batean ekagun, eta zeharo aldatu zitzaigun hori. Gure bizitza zeharo aldatu zian. Sedentarismo gehiagoinez, aktibitate gutxi horiinez bai. Orduan, oain kirola egiten hasi ganean, kontuan hartu behar dugu oso poliki hasi behar dugula, zerotik hasi behar dugula. Gure balintza fisikoak ez direlako konfinamendu hasi baino lehenoko berdinak izango. Orduan lehen oso netena, azte ganean oso suabe hasi behar dugu eta gero denbora edukiko dugu progresiboki bilatzen zuteko. Orduan, hemen Ave Maria parkean nago gaur, eta proposatuko dizutu zeharruta erretzi izango da. Hemen gaudela, portu aldea jungo gea, oso suabe, pizka gorputza berotzen zuteko. Behin portu gaudela, elorrabia jungo gea, berokita baino erritmo pizka eta azkarro batean junez. Zaituko gea erritmo konstante batean ematen, baina zuek eroso jutezatenak ere. Pulsometro dakazutena, pizka piotzapada kontrolatzen juntzik ezkete. Bakoitza bere umbral egokienean junbarko nuke. Ikuste bali mazute, oso azeleratu azoaztela, erritmoa motelu. Oso suabe hasi behar dugu, nena esanetena, zerotik anaziko gea berriro. Orduan, esanetena, hemenik anazita, portuan gungo pizka berotzeko, eta gero, portuan gaudela, elorra biaino jungo gea. Pizka erritmo azkar bizkor batean. Behin elorra bin gaudela, beste aukera bat, ondo bali mazabete, beste aukera bat proposatuko izuen, bidea luzatzeko. Hemen digan hasita, elorra bia, gutxi gora bera ez dira 4 kilometrota iristen. Orduan, hemen digan hasita, elorra bia nio juniz, eta gero goita inez, guztira 7 kilometro terri izango bizateke. Bueno, animo bat, aguazen ba. Ave Maria parketik anazita, portu baino etorrita, berokita pizka egin dugu, behin birutura, pizka eta erritmoa bizkortuko dugu, eta ibiltze egungo gea elorra biaino. Hemen diken ezkerreko bide hartuko dugu orain, Bueno, elorra bi iritsi gea, gutxi gora bera Ave Maria parketik anazita, honen iritsita, 4 kilometro, ez dira 4 kilometro eta iristen. Eta bain bi aukera emango ditu. Bidea hemen bukatzu eta gauza bera, etorri gehan bide berdinetik Ave Maria parkea jute izango da. Eta bestela, beste aukera izango litzateke, 2 kilometro eta piko gehiago luzatzea. Hemendikan, zirkular bat eginez, eta gero, hemendikan botatuko gehiake, puntu honetan bukatu. Zirkular honetan, aldapa txiki batzuk eziko ditugu. Orduan, saiatuko geana da, etorri gehan erritmo berdinean, ibiltzen jun, eta nabaituko zute oain aldapetan, bihotze eta upadak areagoten zaizkizuela. Saiatu erritmo konstante batean juten, baina ikuste bali mazute, oso nekatuta zaudetela, o bihotze eta upadak azkarra egikuaztela, saiatu erritmoa moteltzen, paso txiki eguak emanez. Bidea gurutze bat iritsi geha, eta hemen ezkerreko bidea hartuko dugu. Lazaula industrialdea hartuko. Bueno, oantxe bertan, hemen atzean dakaten zubia bukatu dugu gurutzatziaz, eta elorra behin gaude berriro. Oantxe bertan bukatu dugu zirkularra itiaz, eta guen berriro portu aldeko bidea hartuko dugu. Bigarren opzioa esan detenez, zirkularra ez trabeze behin dezuten, goraka goro bilduta 10 kilometro bat. Hemen parte honetan gaudela, parte honek eskailera batzu dazkanez, hauek erabiliko ditugu hankak abdominalak eta ikurria lantzeko. Guazena. Bueno, ya estoy gabe, eta
Goraino junez, ¿vale? Venga. Berak junu hobea poliki. Eta berriro errepikatuko dugu, ¿vale? Vale, lehenengo dikita inda. Bigarrena. Zankara ditu, vale? Kaira, dina kaio. Beretik bizkarra erabazuko erakita. Erditzen. Vale, venga, bigarren txundingo dugu. Kontuan hartu, bale, belaunak, bale, behatzuntak ez pasatzea. Venga, hirugarren hau gai. Hirugarren hau eskuiko hanka. Nengo bera jarrita, eskerreko aki, antzak eramango dugu, bale? Ikurio batzeko, eskuan ebeste jarri jarrika. Gogoratu, abdominalak aktibatzez, bale? Lumbarrak ez subiltzeko. Bizkanak errekuperatzen jungo gara estadio batetik. Urrengo ariketa. Sentaia batzuk ingo ditugu, bale? Eskailerak saltuko joan. Salto, sentaia inez. Bale, gogoratu, gorpotan jarri bat dugula pixua. Bale? Ipurria ez dut ingo dugu. Goraino junez, bale? Angkat pisau ke kaki semua, bal. Venga, tadi la rencana. Ondo estutu ikusten, Vale, vamos. No saben de quitar. Hemen behian kantuko gero, bale? Gorkoak egiten dira. Bale? Gorkoak pixka berak eramango dugu. Bale, hanga pizka zerriko behar. Bale? Bizkiak pixka lantzeko. 10 errepikapen ingo ditugu hemen. Venga, 6, 7, 8, 9, 10. Vale. Hemen behian deskantzatuko dugu pizkat, bale? Hanga pizka askatuz. Eta bigarren errepikapen ingo dugu, bale? Venga. Berriro. Bera eta gora. Abdominalak beti gogor, bai? Ondo aktibatuta. Erazute punto fijo batea behiatzen dugu, horreka mantentzeko. 1, 2, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso no. Venga, azkeneko ariketa. Ezkerreko hanka, bale? Bigarren eskaileran jarriko dugu, eta eskubiko belauna gorak eramango dugu kontrako palondoak ere emanez.
bai? Gauza bera, beste aldera. Eta mirala kontra izitugu, bale? Bota izia, bai? Hemen botatzen dugu. Venga. Hau, beste hamar, ondo kontraitu alta miralak hemen. Vale. Hauzi ziren eta guzti, bai? Bueno, batxunik atengo bat pixadak agustak horretzatu, bai? Eta mutzak batzuk egin dugu, bale? Eta hau baino. Venga, lehenbizi, bai? Otko alurrian jarri da, bai? Eta oineko goiko patia, koxo batean jarri da, biti estiratzen hasiko geha pixka, bale? Luzaketa bakoitzeko 10-15 segundu bat egongo geha horrela. Zuek horreka ikuste bali mazute barantzak azalitzarela, meso galdu zen duta lagunen goitu dutizak. Vale, ezkerreko hankotik mazadriko dugu. Launa bat lezionatuta dagoela beste hanka, bai? Guzti zuten, amaituko zuten nola estiratzen ez zuen barruko partea. Vale, lehen aldera jungo geha. Poliki, hanka juntatuko ditugu, vale? Eta berak apungo geha. Hemen amaituko zuten, nola, arteko parte guztia izaizuen usatzen. Vale, oain arnaz hartuko dugu eta arnaza botaz, pixkanaka gora joko geha, bale? Vertebra iotze pungo geha. Vale, hemen oain, lehepua jasoko dugu, berak eraman da. Mesuak gola jarri ditugu, vale, ondo estiratzea. Larraino zautak azuzare. Vale, eta hemen digan eskuriko besua, atzetik eramango dugu, tricepsa estiratzeko pixkat. Vale, berriro, bai, ukalondua, sorbalan alturan jarrita. Eso es un nuevo sabía.
hankak ere. Bueno, hau izan da, gaurko saioa. Espero gustatu izana, bai? Eta beste bat arte. Venga, agur!